Eurian leioioka dago, baina ez dut ireki. Galduak etxe bat behar du, hemen ez du zer eginik. Zer aukitu, nora aurkitu, goizeko seietan dena pizten da, zarata egin gabe pizten dijoa. Pizten dijoa. Ta gaueko 8:00 habitante guztiak itzaltzen dira, orduak gauean gaixotasuna dira. Ta batzutan zure presentzia fantasma batekin hitz egiten dut, bai, faltan bota zaitut, baina ez orain. Bai, korronteak daude, bai, hormen pitzaduretan, ta sabaiko olzaretan irristatzen dira, nola dira zen.